Kaixo nere super txiki maitea, zer moduz gaudez nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretua martxan jartzen, espero dut baietz. Gaurkoan gure bizitza sortzen laguntzeko garunaren superbotere bati buruz hitz egingo dizut. Bakizu zeintzu diren? Uhin desberdinak. Baditugu uhin desberdinak lagunduko digutenak gure helburutan. Aurra geanean, azten goazen heinean, pasatzen gara delta uhinetik zetara eta gero alfatik betara. Meditazio egiten dugunean edo gure barrukaldea behatzen dugunean, gure helburua zuek bezala bihurtza da. Umeak bezala zergatik, delta uhinek laguntzen digutelako sortzen. Ikusi nahi dezu nola, gelditu hemen aurrera superfamiliak eta supertxikiak. Ezaztu, trilogia ederra hau duzula nere web orrian eskuragarri superbotere guztiak ikasteko eta praktikan jartzeko, ez itxaron. Hasiko naiz zuengan, umetxoengan, nola evoluzionatzen duten uhin hauek. Ados, hasiko naiz delta uhinekin. Uhin hauek 0 urtetik agertzen dira gehiena martxan. Zergatik, garun subkontzientearekin bakarrik aritzen dira umetxoak. Pentsatzen dugun garunaren zatia oso baxua da adin honetan. Bigarrena, zeta uhinak 2 urtetik 5-6 urtetara. Hemen barruko mundura konektatuta daude. Pentsamendu razionalaren funtzionamendua oso baxua da. Beraz, adin honetan kontuz ze tontakeria esaten diezun gure umei, adibidez. Mutil txikiek ez dute negar egiten, neska txatxintxuak isilik egon behar dute, kontuz hotz egiten badu katarroa hartuko duzu, zure aizpazu baino azkarragoa da, kontuz zeren zuzenean barrukaldera doa, ez dute epaitzen adin honetan. Alfa uhinekin goaz. Hau da, 5 urte 6 urtetatik 8 hasten da pixka bat pentsamendu arrazionala sortzen. Kanpoko informazioa hartu, aztertu eta gai dira pixka bat horretan ondorioak ateatzeko. Hemen pixka 2 mundutan ibiltzen dira, irudimenezkoa eta arrazionala. Demagun zukume batei esaten dizu, izurdearen egin eta ingo izu. Eta gu gutxiago egiten dugu hor tontuena, ezta? Beta uhinetara pasako gea. Hau da, 8 urtetik 12 bitartera. Pentsamendu analitikoa martxan jartzen. Garun kontziente eta inkontzientearen zubia pixkanaka desagertzen da, eta nerabezaro heltzen danean, beta uhinen frekuentzia nahiko altua izan daiteke. Gogoratu zaite, beta uhinen frekuentzia altua danean pentsamendu estresanteak eta egoera estresanteak sortzen dituela. Uhin hauek noski behar ditugu denbora murritz batean alerta egoteko, baina ze pasatzen da emozio negatibo hauekin denbora asko eramaten dugunean. Gorputzaren oreka pikutara doa eta gaixotu gaitezke. Kontuz beldur, antsietate, frustrazio, tristetasun, emozio hauek luzaroan ezin ditugu mantendu, ez baitugu egoera honetan arazoa ebatxiko, konponduko. Ze ari gara pentsatzen denbora guztian kanpora begira. Ez zait gustatzen ere gorputza, ez dauka denbora ezertarako, besteak baino itxusiagoa naiz, pentsamendu horiek ez dute laguntzen. Arazoetan oinarritzen bagea,
zer egin behar dugu? Irtenbidean kokatu, bai? Eta uin hoiei buelta eman bartzaile eta alfa imaginarioan sartu behar gea irtenbidea bilatzea erresago izan dadin. Hortik ateratzeko sentimendu ezagun hauetatik harat joan behar dugu, behatu, garunaren egoerak ordenatuago izan behar du. Orduan, arnasketak egin behar ditugu eta behatu. Zer ari garen pentsatzen eta hortxe lasaitzen hasten ganean, etorriko zaizkigu irtenbideak burura. Praktikatu eta ikusiko duzu aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.